Kaixo! Bueno, dakizuen bezala, eta hasi pixkat bideo egiten blog formatua ez dian beste motatako bideo batzuk egiten baita hasi nahiet. Así que bueno, hau da lehenengoa. Zenburri irakurri zuen bezala mitoaroa bin egon itzan eta pixkat nadoritea mitoaro horren analizia eta bueno, pixkat nire iritzia elkarbanatzea. Eta, hoxe, azkeneko blogen, 14. blogen mitoara kontetxo, galdetzen izuen, nola nahiago zen dituzten ortutegi aldetik eta egun aldetik. Eta azken erabakiet bloga jongo jala asteazkenetan eta mota hontako bideok igande atxaldetan. Ikusiko nola funtzionatzeuen, nik hau ez dut eleiten ikusteldik ukitzeko, ez zer, baino pixkat, jende gehiona aiatzea interesagarria da azkenen, ez ditut. Mota bideok, nahi eta azkenen nire jarretzaiek bete ikustea. Jarretzaiek, nik ifos hemen, dauzkat, por cierto, egun arpide duen eta aiatu naiz, eskerrik asko denai. Eta, net aldan gehienea aiatu. Orduan, hasiko naiz, pixkat, nire iritzia baten, eta pixkat 8 puntu estruktura ditut, eta horren baitan hasiko naiz izketan. Lehenengo puntua da, sarrera. Esan ez duten bezala, jonitzen ikustea Zetak taldean kontzertua, gero errogetzen godu lontaz, nik ez dut kontzertua konsideratzen, eta mitoaroa bi ikusi nun. Lehenengoa zin izan nuen Nafarroarena, baina bigarrenengoa izan zala Donostin, Ilunben, zezen plazan, eta, izan zian 3 gau, iraiak 5, 6 eta 7, eta nik jonitzen lehenengo gauen, iraiak 5. Eta, pixkat, ez dakizun entzako eta kokatzeko, baina suposatzen bideoan eta sartu alden bazate jabakizuela, testu ingura, baina Zetak da Euskal Herriko, Peio Reparaztek sortutako talde bat. Batez ere euskera zabestu baina baita kataluna, gallegoa eta beste hainbat hizkuntza sartzeitue. Eta, da musika elektronikoa, oain azkeneko diskontan baita naztu pixkat euskal musika tradizionaleko instrumentu horiekin, eta, pixkat hortik edateu. Orduan hoxe, kokatzeko pixkat kontzertua hau zen. Oaingoaz, bigarren partea, nire lehenengo impresiok. Espektatiba aldukin di joan, ze, Nafarroarenakoa ikusi zuzenen, baina ikusi nun primeranen, eta, espektatibak neuzkan, altuk neuzkan, eta gogotxu ni joan. Ni gogok neuzkan ikusteko, urduri honintzen egun hortan, benetan, esperoan neukan kontzertu bat zen. Eta argi utzea da nik adibidez espektatibak altuk neuzkan, baino eneuzkan kontzertu espektatibak, nik banekin enindoala kontzertu bat ikustea. Hau da, nik banekin zala esperientzia bat, zala, azkenen, iragartzeko edo promozioak erabili zuen bideo baita esate zuen. Hau ez da kontzertu bat, hau mitoara da, orduan nire joan kontzertu erken burun. Eta irutzi zait, gero itzimo da horrego kritikan ingurun, baino jende asko juntzala kontzertu espektatibakin eta horre ontzala gero decepziok eta horre ontziala. Eta, aiatu ginen, lehenago ontzan presio bat ez genuen lekusi, ze Bilbotik jomerezan genuen orduan aiatu ginen 8:30 aldea, eta aiatu gineanako zuzenen sartu ginen, eta benetan giroa Ilunben bertan, Ilunbe zeon topea, jende zuet eta aiatzezun aldeta, eta irurondeiru izan, dena jende zuet ikustatzen nuen, pista ere egia da ziren pista sartzen eta kiston jentetza zela eta gero juteo zinen iskin eta gehiago libratzen zen. Goeon ginen pasarela, estenatuk egotzeko pasarela zen hortan, eta benetan oso libre ganden, eta giroa zen gogotxu, nik sentitzen duen jendea gogotxu, zeon irrika bat bezala, kontzertu ikusteko, kontzertua, o mitoara ikusteko, eta gogoa zeon. Estenaratzean ingurun, estenografia aldetikan, argik pasada bat, nire ustez jakintzuten, argik laguntza zuten, kontzertua beha jarraitzen zehazkenen, Peio baldin bazen ez dakit nun, zuzenen etzan ikusten, baina gero primeraren ikusita ikustezu, dela foko batzuk eta dituela borobil bat, Peio pasa kontuko ziren, eta gero Peio foko bat dauka, baina argiztatuta dago inguru guztiak. Dena irutzait superpentsa ontzala, musikari bakoitzak bere foko pertsonalaz dukan, eta Peio jute zantokitan jute zala, beti zeon argiztapen bat, pertsonaia guztizukan den argiztapen bat behe momentun, irutzait, argikin oso jokatu dela, eta bereziki gorria, gorrian erabilera dituzait super aukerak eta ona,
mito aro ontako. Osa, benetan, argiketa hola, oso ondo. Gero, lau pantaila nagusi horiek, osea, eski benetan, izan zian, kriston aukeraketa hona baita, azkezkenen, gora eta bere biltzezian, albietezun pantailak bera jetxi eta pantailatako okarrik ikusi eta barren gauza pasatzen nahi zian, pantailak atxatzen dituztenen, estenatokin bertan gauza gehiago pasatzen zian, kanpoan jote zianen pantailetan ikusi genezakeen, gorantzoenen peio pantailetan ikusi genezakeen baita, osea, dena ikusten genuen pantailetik eta lau pantailak, baina tamaino, osea, hundiko zian, eta lau pantaila horiek benetan erustez laguntzen zuten pilo bat, kontzertua jarraitzen, eta kontzertun bertako gauzak gehitzen. Así que, hor aldortetik baita super ondo. Arropai dagokionez, jantziteri dagokionez baita, aukeraketak asko zuek, osea, mitora bat baino asko zuek gustatzen zait jantziteria hori montan, eta a destacar, hasierako kamiseta o deportiva gorri pegatu gauza benetan, iruditzen zait, lukinoi izan zala hobena. Eta gero transparentzia zeuzkana baita. Bioiek, osea, gero baita aipatu zenbat, osea, izan da mitoaroa, zan Peio, Zetak, eta beste hainbat eragile, osea, genuzkan aktorek, Orfeoia, Momotxorrok, bakitze, kiston pertsonaia pila. Eta iruditzen zait, pilo bat beste zuela esperientzia behar, klaro, noski, hori zan helburua, baino, ba hoi, osea, pilo gustatzen nola sartzezian, erabilera, ez dakitze, osea, benetan, hoi ere bai, shoutout, ze Peion jarrera beha, jendeak esatela txuro zehola, ez dakitze, lehenengo gauen nik enun notatu beste. Igual bigarrengo eta hirugarrengon bai gertatu zen hola, ez dakit, nik lehenengo gauen bai ikusten nun urduri notatzen nun, dena kontrolatu nahien, pendiente zuen denbora guztin. Nun ikusi hain, ikusi nun gehiago zentratuta, eta zein bertzun bazekila, eta, osea, nahi jarrera berea gustatu zeten. Benun txuleria asko ikusi, osea, bai ikusten zu, pues, astaren hola, o lo que sea, baina azkenen, bere showan parte da, eta da gore etortzean momentutan, pues, bako gauzak ditu baita, osea, ez dakit. Ondo, gozatzen ikusi nun, enun ikusi hainbeste egolatria hori. Eta gero, publikoak edukizun harremana aipatu, osea, kuriosoa da ze, harremana eta konexioa lortuzun publikoakin, baina lehenengo aldiz izitzunen mikrotikan, ja ordu bete pasazan. Orduan, harrigarra zait nola lortu zezaken konexioi hitzein gabe, osea, publikoa izuzenen oso gutxitan hitzeitzegun, hitzeizinunetan baita gidoi baten pentzan, osea, etzan en plan, kaixo iun behon gietorri, zen gozabete, ezakitze, bueno, osea, etzan para nada hola izan, osea, hitzeitzunen, etzan hola, zan gidoi bat jarraituta, eta iruitze zait, benetan, harrigarrian lortu zuen konexioa hitzein gabe publikoekin. Azkenen baita egia da, publiko tartetik ibili zala, jainauteretako pertsonaia baita publiko tarten sartze ziala, aktorek ezakitzea azkenen, dena zeon ahalbidetuta konexio bat lortzeko gugan baita. Eta iruditzen zait, gu baita egin dela parte. Esatu bezala, historia egin dezakezu eta behaien kampaina dela asko zu, osea, ikusleengan zentratuta, iruditzen zait, mito honetan baita, gu ginen aparte zazkenen, 260 izateakon, zan erdin eta guk inguratzen genuen, etzan bea eta gu, osea, zan denok. Orduan, oposoi, eske, hasierako giroi mantentzen guntzan kontzertu guztizeak eta konexioa eta denean zan, nire ustez, oso ondo. Musikai dagokionez, errepertorio izan zen bere 3 diskak abestu zituen, osotasunen esango nuke, osea, Zetak lehenengo diskoa, gero zeinen eder izango den epe txiki bat atazun, eta gero ahaztilen. Ahaztilenen ingurun dijoa esperientzia guztia, baina baita beste ditu lehenengo diskakok, eta bigarren epe hortako abesti. Ordena baita super egokirutzen den, hasi zara errepideanekin, dala beren Zetak bezala bere lehenengo bestia. Errepertorioak dramaturgikoki, gauzat eta beste kontatzen zigun, eta bukaeran Ileta kantu nafarra dramaturgiakin, osea, bazkenen erretzei joaztenen, Ileta kantu nafarra, ezakitze, iruditzen zait bukaera oso ona. Jendeak esatez du, entzulala bukatu behar, nahi aukeraketan iruditzen zait. Azkenen, pentsatu behar dugu baita ez dala kontzertu, eske, pixkat horte dijo ez, pentsatazu kontzertu bat, azkenen bukatu batzu gora, baina baldin bada esperientzia bat, o pelikula bat, o antzerkiz saio bat bezala, azkenen bukaera jaukitzea logikoak eta koherente iruditzen zait, eta eske kanta horrekin bukatu hartzun, eta kantu nafarrakin bukatu hartzun bai edo bai. Orduan, ordena
super egoki horretu ziten, eta hemen, disclaimer, egontzan momentu bat, ero komentatuko dena, baina mitoara komedia da momentun, fondontzen mashup estiloko bat, remix estiloko bat, abesti batzukin, eta mesedez peio kaleratu. Osea, eskete mazoa da, biltzeuna ahaztilen guztia, inkluso gehiago, esango nuke, osea, benetan, nik entzune nahi detoi. Eta de hecho gaur, Hileta kantu nafarra kaleratu zuzeneko bertsioa mitoaroa bikoa, así que eskerrik asko peio. Errepertorioan ordena iruditzen zait super aukeraketa ona intzula errepertorioan orden hortan, eta musika kalitateai dagokionez, nik eskertu beharra dauket, nik pertsonalki, ze kriston kalitatea sumatu nun, enaiz esperto bat ez da kalitaten, gehiago naiz mugimendu, ze bakizu dantzari naizela, baina musika ikasketak inditun baita, eta musikalki super ondo, iruditzen zait euneko desente izan zala zuzenen, osea, ez daukat ez esateko, eta hemen dator kontzertu ontako edo esperientzia, edo, bueno, mitoroa biko polemika ondina. Kaskok. Azteko, ja esangot, kaskon supera dena hola. Bueno, hasieran kodatuko zut pixkat nola izan zen. Osea, nire guaiatu ginen, eta errepente ikusten ditun kaskok tani. Ke raro. Kaskok, hau izangoa, mitiko friki esperientzia bat entzuteko, kasko jantzine behituzu, aukera ematizuela. Emantzizketan deni ez eskerrik asko, eta zerreko tipak esantziten. Ez, eske beharrezko dira, eta ni, eta sartu ginen, da hasieran, oi. Osea, jartzen zen ditun, eta instrukzioak esaten zuen, zinbertzen nun, argikitzari hartzen ditula kasko piztuta zuen bitarten, pantaiatan baita esplikazio kortxe zeuden, osea, iruditzen zait, ez ala bat ez zaila, kasko kondukitzea, eta jartzen zen ditun kontzertu hartu zanen, deskantxon kentzen zen uzkan. Alde hortatikan, ez daukat inuen kotikaik, egia da, 3 orduta gero, belareko mina notatzen zala, baina bueno, egia da baita, eta nik honegatik esatet alde nahola, iruditzen zait, esperientzian parte izateko oso beharrezkoa zala eta mitoa bizora pentsatuta erabat kaskokin izateko. Zezan, esperientzia inmersibo bat, eta jartzen zen dituen eta isiltasun momentutan baita zeo zentzut, osea, sonido del ambiente zeon, txorik ez dute zian bat baten, osea ez dakit, oso ondo, eta gero, zuzenekon entzun dezakezuna edo kaskotan entzun dezakezuna tipo Spotify bat bezala, baina zuzenen gertatzen edan zeuze, osea, kalidadea zan barbaridade bat, eta eman ditu arrazoiak, osea, ilun personalizatzea oso zaila zan, gehiago 360 kontzertu bat izan da, orduan, ba hoi, osea, superados, eta egia da baita, zetakek emantzu leheneko kontzertua oialumen, okeraz banao, kaskokin izan zala, ja, orduan, peiok apostua kaskon alde, izan du hasieratik orduan, iruditzen zait zentzuduna, eta benetan, nahi, ez zitzen molestatu, eta de hecho, eskertzet, ze aktorek itzaite zuen momentu dena, eske super ondo entzute genuen, dena, eta publikoak konektatu eta deskonektatzen duten baita, oso ondo, benetan, oso ondo. Keja bakarra, ez zala entzuten zuzenen sortzezian soinu, momentxorro plurako batzen zuenen, o ez dakit, joaldunan zaratatzen entzuten, holako gozak. Baina, bueno, beste guztiak, benetan, laguntzen dituen historion sartzen eta oso aukerak eta egokia baita, iruditzen zait kaskona. Ikuslei dagokionez, hasieran esan dena, ilun behar sartu eta ja sentitezan gogoa, sentitezan, espektatiba batu zeudela, jendeak nahi zula kontzertua bizi. Eta iruditzen zait, hau jazakit, hau jadan ere, sentsazio hauek. Kaskokin askoz inbersigo gozanez, jendeak askoz gehiago bizituzula, eta nik, osea, tope entregatuta sentitu duen publikoa, osea, super historion sentitzen ditun, eta hoi zentena, peio lortu zuen konexioa ikuslekin, iten gabe, esperientzian bitartez lortu zuen, osea, sortu zan giro hoi eta benetan txalotzekoa, osea, iruditzen zait, eta publikoan jarrera baita txalotzeko iruditzen zait. Ze gero baita, kasko kientatzen protesta asko eran zuzenen horik egiten sentitu, osea, jenda guztiak hartzen zitun, eta ez ezako nitzultza genitun, etzan liskarrik egon.
Eta benetan, publikoa sentitu nuen oso goran tope buiete, porque beste bat, ez da entzuten orduan jendeak abestu zuen tope intzun buia. Zan, bapaten nahi, benetan zentzaket, publikoan partetik baita sentitu nula aldea aiziala eta aiziala. Esperientzien parte izaten. Baina, dena ere etzan 10-rekoa izan. Eguntzian gauza funtzionatu ez zutenak edo hobetu behar o nik behintzat hobetuko nintzuzkenak. Eta, bat esan dut, kaskona entziala zuzeneko soinuk entzuten, orduan baztakit. Guk adizte genuen kasko bat kendu eta bestea jarrit orduan biak entzuten ditun. Baina egia da, igual ez dakit nola, zoze pentsatu beharko zen, bi hoiek uztartzeko eta esperientzia izateko 100% sonoroa, azkenen mugitxoron zaratak entzutea hemen izango zen barbaridade bat, ez dakit. Planteatzeko, saia da, puntila eta zena, baina bir planteatzeko zoze, etorkizun baten baita auto egiteko kaskon aldeko auto egiteko. Eta gero baita erritmo falta esango nuke, ia 3 orduko show bat izan zen, eta puntu batzutan bai sentitu nun erritmo falta. Hau da, sentitu nun gauzak aiziela luzatzatikan, ibilbidek luzatzatikan. Baldin badakigu joan behazula, kanpotikan estenatokia, eta hartako baldin bazea, 10 minutu tardatzen, oinez. Ikusi dugu, aizeala, sufrimendu momentu baten, eta joan behazula, hortikan estenatokia. Baina, erritmoa moztezunera bat. Eta, hoi bezala beste milaka adibide, iruditzen zait, trantsiziok parte batetik bestea eta gehien bat kapitulo arteko trantsiziok esango nuke luzek iteziala. Orduan askoz erritmo mantentzeko dinamikotasuna, baina dinamikotasuna ez esan nahi denak igual izan behar baizik eta gertatzea gauzak hau da hau eta hau da hau, eta guen arteko izango 30 segundu oinez, eta ezin dela luzatu gehiago gero beste personaia hoi sartzean hola baita superpoliki biltzezan, sartzezan, ezakitze, gauzak azkarrago ingo nituzke. Honekin lotuta baita narratiba argi gokitzea. Ze azkenen aria galtze zenun, ze luzatzezan, deskonektatze zenun, egia da konektatuta mantentzen zinela ze kaskokin ezin zenun asko deskonektatu, baina bazan ez dakit, erritmo falta hoi eta narratiba argigo bat. Esango nuke. Ze, gauzak gertatzen ikuste dituzu, baina igual, momentun batzutan, ez da argigatzen, erorin da, eta oain terrepente apaitza gertzea, apaitzak zaude esate jo, egia da narratiba argigo bat ingo eukiko nukelanik, edo narratiba argia zen, baina ez zen ondo adierazi zuzenen, ez dakit, baina bai egia da, ustetela, nik esango nuke nahiko ondo gertu nula kontzertu, esperientzia da ze izan narratzen, baina iruditzen jende asko gatu zela pixkat ulertu gabe edo da orduan gauzak argigo o ez dakit, ezain edo eta hoi erritmoakin oso lortuta baita, erritmoa mantentzea batzu azkenik jendea konektauta da ez da galtzen eta gauzak ulertzen dihoa. Eta gero baita, momentu batzutan sentitu nun pertsonaia batzuk sartzen ziela eszenarioa, estenatokia egotze zian, esaldi bat esate zuten eta zian. Pertsonaia horiei garrantziko emango nieke. Apaitzak bai eukizun, Junero Geira zen pertsonaiak baita eukizun denbora, baino gero sartzen zian, aita santua, beste apaitz bat askoz jantzigoa. Olakotan bai sentitu nuen personaje horiek ez zutela euki zeukaten pixo, sartzen zian eta zian, sartu eta benetan dramatu zian eragin bat eukitzeko pertsonaia horiek. Ez sartzeko sartzegatikan eta pixkateko horretzeko, benetan zehoziteko pertsonaia horiek. Puntu horiek esango nituzke, nire ustez funtzionatu ez zutela edo hobetzekok. Eta oan bai, dauzkat, hainbat momentazo, ze mitoaroa izan zen 2 ordu erdiko esperientzia, 2 ordu erdio pixe gehiago, baina bai ontziala pik batzuk aipaten betutena bidontan. Lehenengo aipatu nahetena eta benetan hartu ninduna izan zen peio tetxun. Bakit ez zala peio egozana eta zala beste pertsona bat, ze pertsona izan goran eta momentu bertan gero peio beratzean.
Baina, momentu ikustea, zuzenen nahi diala, tetxoa egotzen, peio eta hartza, irekitzeuela, tetxoan tapa, gore egotzeiala, emateula helikoptero bat, ez dakit helikopteroa benetan zean edo ez. Barrotikan ez genuen ikusi, ez dakit, baina dron bat izan bazande, super ondo zuen inda, helikoptero izango balitz bezala. Eta gero guk gora biatzen genuen da esaten genuen, igual hau lehenagotik da grabatuta, eta igual zuen lehenagotik grabatuta, baina guk gora biatzen genuen, eta fokoak ematezunen itzalak ikustezian. Orduan ez dakit, nahita zeuden jarrita itzalaiteko, tipo lastoz beteta oze gorputz batzun figurak, edo benetan zuzenen izan gertatzen baino. Osea, momentu hori, benetan dut zait, brutala, erorketa, zu eroritea, eta nik izango da, tipo, jarriko pantea eta eroritea, eta gero derrepente panteak egokoia eta horra gartukoa. Eta ikustea benetan, tetxo egotze zala eta pun, erori bezala izan eta gero estenatokin agartzea, momentazo. Beste momentazo bat, Maixux. Eta bere diskurtsoa hor, zela gela hortan nola, ez dakit, putzu baten bezala, eta nola kritika hoi, nola santzun, benetan momentu hoi, kriston txitxipoia garrez daiten, eta erabateko momentazo izan zen, eta benetan, aiatu zuzteiten. Begira ondo, Pello, oinetan dukazun lokatza, ez da dekoratua. Memoria da, heldu zinaten, zuen planoekin eta makinakin. Usaina, odol usaina, Pello, Biktore artean hildako animalien odola, leku honetan bertan, ilunben Donostiako zezen plazan. Eta kultura etiketapean gainera, lehenetsi zenuten takila, lehenetsi eventoa, lehenetsi Donostia, Europako kultur hiriburua. Baina hau ez da garapena. Bai, Pello, hau da eraiki duzuen Donostia. Beste bat, gonbidatuk, Fillas da Cassandra, Pantxoa eta Pello, momentazo horiek baita, ikustea, albuman parte izan dianak, baino baita, albumetik at dauden euskal artistak, eta ja Euskal Herrian ere zerki bihurtu diana bestik entzutea, izan zen marabila bat, lepoan hartuta segi aurrera, Pantxoa eta Pellona, Fillas da Cassandra ikustatu zenen, parte izan diala. Benetan, oso guai. Abesti honek, aurten, ez bat ez bi, 50 urte bete ditu. Ekin tabultza denon batera, bidean anaia erortzen bazain, lepoan hartuta segi aurrera. La la la, la la la, la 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 la. Laugarrena, eta hau inork ez dut zelantzan jarri, Nito Aroa komedia da momentua, Aitziber Garmendia, Jon Telleria eta Ignatius, barbaridad da momentu hoi. Azken ez zan pixkat, sartzen nire historia, eta repente izan zen, lasaitzeko momentu bat, parraiteko momentu bat, benetan oso ona, eta eskertu nuen momentu bat. Egia da puntu baten ja pixkat luzatu intzala, zan ja etzean etxistek idean zen musika eta behaiek dantzan bakarrik, hoi pixkat luzatu zen, baina momentua beha, zait asmatu zula baita. Horrekin, irutzeit hartu zutula erabaki arriskatu asko eta asmatzen jakin izan zula erabaki jokin. Beste batzukin ez, baina orokorren irutzeit asmatzen jakin zula. Ignacio! ¡Peña! ¡Hombre! Jode, hau zakil besta, zer da, Pito Aroa. Ja, baina igual zurire Peioren energia pixkat eliteizuke gaizki etorriko, gauero. Gabon, ongi etorri, hemen gauden, luzen. Polpika. Baina ez da Amos Garren mendea zen. Ez, Amos Garren mendekoa Kike Amunarriz denaz da, no? Beste mende bat da, baina mende luze da. Gero, beste momentazo bat, Aitziber Garmendian hasiera hoi, bufoi hoi. Ez, 15 garren menden jartza da hoi bufoiak eta hasiera ematen ziotela show igualitea eta esatezuna ez, Palestina aldeko diskurtsoa, arago normal esateko eta. Kontzertu honek 2 ordu inguru iraungo ditu, tartean eskantxo bat, beak esatea, beak anuntziatzea publikoai, han bertan, buelta baten publikotik,
Erasun aurkako diskurtsoa, Palestinaren aldeko diskurtsoa, benetan txalotzeko baita momentu, osea, da ja kontzertu estezea, pum, hemen, osea, ez dago hasteko beste moduik, osea, eske oso momentu honetan izan zen. Estezea hemen, pum, da kontzertu ja ezin du erori, osea, hemendik gaina gora joan behar zuen. Ezinbestekoa ama lurrarekiko maitasuna, eta ezinbestekoa bertan bizi diren guztiekiko errespetua. Maitatu ezazue aske, hori bai. Askatasun horrek, beste norbaiten askatasuna zapaltzen duenean, orduan agian Aralarko damak izango du azken hitza. Eta azkenik, Palestina herriaren kontrako jarrera gaitzesten ez duena, ez da ongietorria izango familia honetan, akelarre honetan, templo honetan. Gora Palestina askatuta! Gora Palestina askatuta! Israel genozida Palestina askatu! Beste gauza bat, gaten zaren plan, hau hiru meritea dago, eta zan, estenatokiak bat ez zen, estenatoki bat, eta estenatokin ondegatuta kaja bat. Eta, pixkatan kaja subterraneo bat, eta baten momentu baten, pantaiak gorantzu dela, gesteia pantaiak, eta kaja egotzea gora. Eta jaten nintzen en plan, osea, momentazo baita hor, de repente ilunbe gainean, kajan, osea, nola da posible. Txoria eskokitzen burun eta errealitatea ematen saiatzen. Eta azkenik, eta hoia bai da gauzat pertsonala, eta kantu nafarra, osea, zuzenen, ezin dut deskribatu momentu hortan zer sentitu nun, osea, malkoa eroizitza egiten daena, buiak abestu nun, izan zen aiatu izaiten, osea, Orfeo jakin, intzien instrumentalizazio berri hoi, kiston txitxipoioa, nire barrez da gira baitenik, bestioi pertsonaltekin konektatzea orduan, izan zen dena batea, kontzertu bukaera, eta hoi lehen esan dena, oain de repente Spotifyen entzun gai aukitzea sonoridaderrekin, en plan, produkzio berri horrekin, marabila bat. Kanta huritik arago, zerbait balego. Eta bueno, baina bukatzeko ondoriok eta balorazioak. Nire ondorioa da, jende askon kritikak iruditzen zait diala espektatibak gaizki kolokatuta zaudelako. Hau da, zuzua zen entzetak ikustea eta mitoa hori ikustea, argitar gezain zute esiretikan, hau ez da kontzertu bat, hau mitoaroa da. Eta, osea, benetan, enaiz izango, peioreparatzen alde denengo, baina iruditzen zait mitoaroan kontra bereziki, kritikaiteko gauza asko daudela, baina esperientzia beha ez zait kritikagarri iruditzen. Aldezu kritikatu ze diskurtso bat ditun, aldezu kritikatu inaudiretako pertsonaia tradizionalen erabilera, aldezu kritikatu mila gauza, baina kritikatzea etzala kontzertu bat, iruditzen zait, dala bai, espektatibak gaizki kokatu izanan ondorio. Honen bakizu mitoaroa, saltzeizu mitoaroa bezala, ez kontzertua bezala, esperientzia bezala. Eta nire ustezu izan zen, esperientzia bat, oso potentea, baloratzeko da baita, 3 gau jarraian ilunbe betete otea euskarazko zeozerrekin, Nafarroaren 2 aldiz betetzea, ilunbe 3, txalotzeko iruditzen zait benetan hau lortu izana, iruditzen zait euskerak eta euskal kulturak behar dula baita olako estadiok eta olako espazio betetzea, baita gaztetxeek, herriko jaiak, oso benetan, hori da euskarri, baina hortatik lortzea olako gauza bat, makro gauza bat, oza ez esaten merkatu guztiak horta aspiratu behar dunik, baina noizen behin olako gauzak lortzea baita eta hito hauek egotea garrantzitsu iruditzen zait. Betire, kontraesan batzu dela kontu neukita, eta betire ohiko bihurtu gabe, osea, ohikoa da herriko jaietan, herriko plazan, kontzertuk eta esperientzia bizitzea. Eta horiek dira eszepzioak, eta iruditzen zait eszepzioak egotea oso ondo dela, baina eszepzio izaten jarretu behar duela baita. Eta gero, beste kritika izan da baita, izan dela oso peiorepara zugurtzea bezala. Eta nik ulertzet kritika hori, ulertzet baita nun dijoazten, baina ez zait iruditzen mitoa arazoa zenen, osea, errealitate bat da,
pixkako zela peio gurtzea eta hemen peio naiz encantado de conocerme, baino, iruditzen zait, mitoare ikustatzen zen momentu, bakizula, hoi egongo ala. Hau da, peio ere pare izango zentroa, eta esperientzia guztia behan ingurun izango ala. Orduan ba hoi, nahi egia esan, errepikatuko nuke, erabat, gomentatzet erabat, de hecho, ateaia San Mameseko salerak, mitoaro eriteko, lehenengo, oen bigarren gaua dana, lehenengo data soldautin du, 40.000 pertsona, oso ni ahretzen naiz, eta bigarren gau bat iragarri du, así que benetan super gomendagarria, mitoaroa ikustakotea, ni ezakit jongo nahi zenez, justo Tolosan San Juanak dia data ditan, baina bueno, benetan super gomendagarria. Eta bueno, izarretan baloratu beharko banuke, baldin bauzko bost izar baloratzeko, 4 incluso bost izarrak ematen izkioke esperientzia honi, benetan, ni oso gustuaten izan, eta hasieran nukan sentsazio izan itzala Euskal Herrin bakarra, mundu guztiak kritikatzen, kexakaten izaten non nahi, pila gustatu zait, egon nahi 3 ordu historian super dena gustatu zaiten, benetan oso ondo, eta gero primeran nien ikusi berriz eta benetan nik ez daukatela gauza hondik esateko kontran, esan ditutenak, baina nik orokorren balorazioa oso positiboa ditet, eta benetan gustoa eta oso ondo atenitzala kontzertutikan. Bueno, esperientzetikan nadakoa. Así que bueno, ya está, hau izan da. Zueke bai egon bat zinaten kontzertu, jarri zuen iritzik komentarietan, super guzti irakurriko ditut. Ez zuetenekin ados baita lasei idatzi, nekin ados baita baita, dana dalakoa, like eman, eta, bueno, jungo ikusten igandero, blog ezan formatuko bideotan, eta astezkenetan, blogetan, daudenetan. Así que hoxe, muixu! Kantua,